Kargu hartu zenuenen, pentsatzen dut, asmo batzuekin, ikusmolde batekin hartuko zenuela kargua. Ez dakit denbora pasata, asmo horiek, ikusmolde horiek berdinak izaten jarraitzen duten, ez? Batzuk bai eta beste batzuk aldatu dira. Egia da ikusentzunezkoen mundua eta zuek ere badakizue etengabe ari dela aldatzen eta pandemia gertatu zenetik ziztu bizian dijoaz aldaketa horiek ez da. Baina adibidez egin nahi nuen gauzetako bat bazen Euskal Telebistaren irudia berritzea eta modernoagoa egitea eta Mikel Urmeneta artistarekin bat egin genuen eta orain irudi berria dauka eta uste du zentzu horretan modernitate hori eman diogula. Lehen esan dudan bezala, niretzat oso garrantzitsua da zerbitzu publikoa ematen dituzten edukiak ekoiztea, ez? Nik uste dut telebistek eta batez ere publikoek badaukatela boterea eta indarra gizarteari onurak ekartzeko eta zentzu horretan, adibidez egin dugun azkenengo esparru horretan egin dugun azkenengo edukia porno belaunaldia edo generazion porno, hilero pozik egoteko arrazoiak ematen dizkigu, ez? Hainbat sari lortu ditu, bai Euskal Herrian, bai Espainian eta baita nazioartean ere. Orduan zentzu horretan, uste dut egin nahi nituen gauza batzuk egiten jarraitu nahi dudala, badago beste gauza bat nik kargu hartu nuenean, nolabait obsesio txiki bat baneukan berrikuntzan, ez? Eta konturatu naiz, oso saio berritzaileak egin ditugunean, batzuetan, igual gure ikusleek ez dutela ulertu, ezta? Egia da, telebista tradizionala batez ere ikuslego tradizionalak ikusten duela, eta igual berrikuntza horiek edo innovazioa ez da eurek jaso nahi duten. Orduan, gauza batzuk uste lortu ditu dela, beste batzuk ezain beste, eta helburuak etengabe aldatzen duaz. Gaztek ez dute telebista ikusten, edo ez behintzat, orain arte, ez, egin izan den modu arruntean. Horrela da? Horrela da, zoritxarrez horrela da. Eta lehen komentatu nire lanetik gehien gustatzen zaidan esparruetako bat nazioarteko taldeekin eta telebistekin kontaktu hori dela. Eta adibidez, abenduan urtero Londresen konferentzia batzuk antolatzen dira, London Content izenekoak, niretzat mundu mailan egiten diren onenak dira eta asko ikasten da, eta izenak content esaten duen arren, batez ere estrategiaren inguruko konferentzia dira, ez? Eta horregoten dira, Foxeko presidentea, BBCko estrategia burua eta pixkago kontatzen dituzte euren estrategiak duela. 2 urte kontatu zuten hainbat estrategiari zirela implementatzen gazteak erakartzeko euren kateetara. Eta horiek berberok iaz esan zuten akabo. Ez dagoela modurik. Amore eman dugu, eta ez dago modurik gazteak telebista tradizionalera ekartzeko. Eta guk ere nolabait bide hori hartu dugu, eta horti dator, primeran abian jartzearen ideia, Maku Sirena, gazteak ez datoz telebistara, gazteak datoz YouTubera eta plataformetara. Orduan, bi estrategia ezberdin behar ditugu, gazteak digitalera erakartzeko eta gazteak ez direnak telebista tradizionalera ekartzeko. Datu kazetaritza oinarri duen saretzen bezalako proiektuekin, erakusten da posible dela, ez? EITB-ren, ETB-ren, eta tokiko barruan dauden, tokiko euskarazko Dabiden arteko elkarlana ETB-ko zuzendari moduan, zelakoa iruditzen zaizu harreman hori, zelako iruditzen zaizu edo zelako irudikatzen duzu harreman hori? Ezinbestekoa. Eta gainera, iruditzen zait, askotan hitz egiten da win-win horri buruz, ez? Niretzat hau da, win-win-win. Ze horrelako proiektuetan, Euskal Telebistak irabazten ateratzen du, saretzenen kasuan tokikomek irabazten ateratzen du, baina batez ere irabazten ateratzen dena hemen ikuslea da, ez? Eta azkenean egiten dugun guztia ikuslearentzat egiten dugu. Eta lehen esan dudana, Euskal Herrian 2 katu gara, edo 4, 2 esango nuke, eta ez dauka zentzurik gure artean elkarlana ez sustatzea. Eta niretzat, politikan gertatzen den bezala, nik alderdi ezberdinetako politikariak bat egiten ikusten dudanean, herritar bezala
postu egiten naiz. Eta iruditzen zait hori euren lana dela, ez? Eta badakit, kalean komentatu didatelako, saretzen moduko proiektuak egiten ditugunean, edo San Juanak Goiena Telebistak eta EITBek elkarlanean egiten dutenean, edo Tolosako Inauteriak, Tolosako Tokiko Telebistak eta EITBek elkarlanean egiten dutenean, hori gure ikusleek pozik hartzen dutela, ez? Orduan, ni elkarlanaren zale amorratua naiz, eta uste dut denok ateratzen dugula irabazten, eta batez ere ikusleak.